nire eta eskertiara, bueno, historian zerbait egin dugu, ze gaur egun bizigaran posibilitateak eta nik 15 urte edurituen posibilitateak oso desberdinak dira. Gero gizartea oso hobetu da. Gaur egun langilean seme alabak ikasteko, unibertsitatea ikasteko aukera dute. Da, hor, askatasun bat badago, ez da askatasun, guna egin duena. Behintzat, askatasuna, debilen alde dagoen askatasuna, baina demokrazia lortu gendu. Hor beste eztabaida bat, hor baten osa. Franco izanean eta demokrazi hau indarrien salto zanean, gure diagnostikoa zen, hay que cambiar el método. Ahora no estamos bajo el control de las armas o bajo la orden fundamental de las armas. Franco armakin menperatzen genduten, baita ideiak, baina armakin batez ere, orduen armak hartzea legitimoa zen. Baina gero demokrazia honen aurka armak ez dira izen baliogarriak. Nahiz eta urte askotan erabili, eta geroko eta askotan erabili ditu, ez da. Legitimidadea, guk legitimidadea genduen. Gentiek bilurra zeukan, gu hasi ginen, gentiek kristu bilurra zeukan. Baina beren baitan onartzen zuen guk egiten genduna ongarria zala. Baina geroz ezate ziguten, zuen ideiako gea bat dire, irabazi jentea, irabazi demokrazia. Badakigu hor trampa bat dagoela. Demokrazia hor dela partitokrazia bat. Partiduen delegatzen dugu partiduetan eta partidu horiek noren agintuan dagozen badakigu. Ostantzia, orain ikustea ez dago hau Bush edo hau Estados Unidesen zera norka agintzen duen. Berak edo Trump norka agintzen duen. Baina beste era batera borrokatu behar zara. Gaur ezkera batzarek ikasi du hori, lezi hori. Hori, diskusio hori, egin gendun 70 y tantos en 80. Eta, bueno, ikasi dugu, espero dut ikasi dugu. Baina dagoz gauza asko, zergaitik ezkerra alderdirek zergaitik zatitzen dira inbeste. Ze, karo, batek idea bat, besteak idea bat, eta bakotxa pentsatzen dugu beren idea, edo beren testue, dala lo que no da imaz, benetako egila. Eta besteak ez direla benetako egileak, entortik azte gaituk burrukatzen por una frase. Eta holan ez edik, urruinerakoa, baina hori berrata mar urteko esperientziak niri hori izaten dut. Da ez da erreza kapitalismoa pasatzea, gorago pasatzea. Eta kapitalismoa ez da desagertuko beste aukera hobe bat ez badugu demostratzen. Eta hori ez dugu demostratu. Ze Rusian pasatu zen Rusiako iraultzak egin duena, badakigu non bukatu da. Hori ez da salida. Beste bat, aukeratu behar dugu beste salida batzuk. Baina, bueno, hori historiaren reflexioarek ez.